Bueno, gaztiek bide honen bide izetie oso garrantzitsu da, bazter ezean da zer irabaki da olako, ez? Gaztien partetik gene. Motxiladun hainbat eta hainbat aur dauden bezala, motxiladun hainbat gazte daudelako astero ba, bisitata juten bere zenirik ikusteko, eta hauek direlako baita ere giltza, hauen bizipena direlako giltza ba, gaztien aktibazio bat lortzea bidien. Gaztiek eraberin dielako baita ere bide honen parte oso garrantzitsu bat, etorkizune gehalako, eta eraberien baita ere gurik izan behar duelako azken belaunaldiek giza eskubide urraketa hauek sufritzen dituna. Da, gurik ako garrantzitsu gitu eskiu lehen da bizi da ekimen aktibuek, parte hartzaileek eta erakarrarriek izetiek gaztintzat. Eta bigarrenik garrantzitsu gitu ba, talde desberdinen arteko elkarlan nagotu. Azpitin, arrakazte duken hainbat ekimen izen dira azken urtietan. Ba, aipatzeko da, zare egunien baitan gaztiekin elkarlanien, gazti eta ikasleekin elkarlanien, antolautuago hitzaldi batzuk. Bestetiken, ba, iaz Monde Marzean egon martxa bat antola genuen, herriko preso bat espetxerauta dagoen kartzela. Eta orduan, ba, pandeminen ondorioz bertan behera gauzan arren, ba, gazte mordo bat zona apuntauta, eta gazte horientzago ekimen erakargarri mordo bat zehonez, ba, parte aktibo izen ziren. Baita ere aipau urtero zare gune antolatze duenin bai gazte asko parte hartze dela. Ba, niko izen hartu paella txapelketan geroz da gazte gehiago hartze zen parte. Eta ezin aipagoa dutzi ba, urtero futbito txapelketira antolatze duela. Bertan azpeitiko gazte kuadrila mordo batek parte hartze dela. Eta, bueno, olako ekimena izaiatzea dela azpeitiko gazte parte aktibo izetia. Thank you.